Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur maiatzak 30 ostirala bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik, Xaposin pailazoa izango dugu hemen. Xaposin antzerki taldeak ere ikuskizun berria aurkeztera dator. Baratxuri zoparen sekretua izenekoa, eta honen inguruan arituko gara berarekin. Eta beste alde batetik, Mikel Artxankorekin egongo gara, Teatro Dix zuzendari ordea da. Teatro Dix arbolarekin batera ekoitzi duen proiektu berria aurkeztera dator, La velocidad de la luz izenekoa, eta honen inguruan hitzengo dugu berarekin. Baina bi elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen gaurko efemerideak ikustera. Gaurko egun batean, 1937ko maiatzaren 30ean, 10 langile hil zituen poliziak Chicagon, Ameriketako estatu batuetan. Altzairuaren sektorean lortutako hitzarmen kolektibora batu ez ziren lantegietako langileak greba egiten ari ziren. Poliziak pikete bati bidea moztu zion, langileak aurrera egiten saiatu ziren eta polizia tiroka hasi zen. Korrika ihesean zihoazela hil zituen 10 langileak, eta beste dozenaka larri zauritu. 10 hildakoetatik 7 tiroak bizkarrean zituzten, autopsiek erakutsi zutenez. Urte batzuk geroago, 1969ko maiatzaren 30ean, Franka Violaren bortxatzaileari espetxe zigorra berretsi zioten. 1981 arte iraun zuen Italiako lege baten arabera, bortxatutako emakumea bortxatzailearekin eskonduz gero delitua barkatzen zen. Gainera, emakumeak bere ohorea berreskuratzen zuen horrela. Viola lehen emakumea izan zen arau horren aurka eginez, bere erasotzailearekin eskontzeari uko egin eta salaketa jarri ziona epaitegian. Violak patriarkatuari aurre egin eta bortxaketen biktimentzat esperantza ekarri zuen. Egun berean, baina 1977an, Francisco Javier Núñez matematika irakaslea hil zen Basurtuko ospitalean. Maiatzaren 14an, amnistiaren aldeko astean, azken egunean, bere alabarekin etxera zihoala manifestazio batekin topo egin eta Espainiako poliziak oso bortitz jipoitu zuen. Eta bukatzeko 1985ko maiatzaren 30ean, Donostiako Aitor ikastola metraiatu zuten gauez. Ez zen ikastolen aurkako eskuin muturraren lehen erasoa. 1975ko maiatzan ere ez ezagun talde batek Irungo ikastolari eraso egin zion, barrura indarrez sartu eta txikizioaz eraginez. 1986ko irailaren 9ean, Lasarte Oriako Landaberri ikastolari su ematen saiatu zen eskuin muturra, kalte handiak eraginez. 2000 urtean, Espainiak EAen zuen ordezkari Enrique Villarrek ikastolak biolentziaren erramuina zirela adierazi zuen. Errepasatu ezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, maiatzaren 30ean, 100 urteko gerra Palestinaren aurka liburua izango du aztergai irakurle taldeak Katakrak liburutegian. Palestinako historiari buruzko azterketa integral bat idatzi beharrean, Palestina menderatzeko borrokak gerturatutako 6 inflexio puntutan jarri du arreta Rashid Khalidik. Iñaki Alegriak euskaratu du liburua eta Katakrakeko irakurle taldean izango dute aztergai arratsaldeko 7etan.
Larunbatean Sanduzelaiko Zibiboxeko ekitaldia aretoan, arratsaldeko 6etan, haur eta familiendako zinema euskaraz egongo da. Deep Sea sakontasunera bidaia bat izeneko filma jarriko dute. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, udaberriko euriteek zereal uzta handia aurreratu dute Nafarroan. Kanpainak 2024ko 930.000 tonako errekorra gainditzeko aukera du. Estatuan 8% handitzea aurre ikusten da. Intiak 250 entxegu egiten ditu urtero hainbat laboreetan. Argazki nagusian Rozalen artista gazte talde batekin selfie bat ateratzen agertzen da. Honen titularrean Rozalenek gazteenei ahaztutako urteak gogoratu ditu. Mantxako artistak eskolak memoriarekin programako 100 ikaslerekin bildu zen atzo, memoriari, giza eskubideei eta bizikidetzari buruz hitz egiteko. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Brauliok onartu du Osasunak ez ziola Morenori kontratua berritzea eskaini. Beste alde batetik, Larrondek irabazi du Nafarroako itzuliko lehen etapa. Grisa koloreko berrian, Israelek 22 kokaleku onartu ditu Zisjordanian eta hori anexio proiektu gisa ikusten du Hamasek. Eskuineko aldeko berrietan, batetik esklerosi anikoitza duten 1000 pazientek 133ko desgaitasuna eskatzen dute. Bestetik jaso ikastola etxabakoitzen egon zen eraikin zaharra eraitsiko dute. Jarraian larunbat honetan hasiko da tombola 2024an baino 300.000 txartel gehiagorekin. Gainera, epaileak Ayusoren mutil laguna auzipetu du, iruzurra eta dokumentuak faltsutzea egotzita. Azkenik 27 konpainiaren 40 emanaldi 5 udalerrietan herri berriko 26. jaialdirako. Diario de Navarraren titular nagusian, gobernuak debekatu egingo du terrazetan, unibertsitate kampusetan eta markesinetan erretzea eta babeatzea. Etorkizuneko legeak tabakoari betoa jarriko dio kirol instalazioetan eta ikastetxeetan. Argazki nagusian, irudi freskagarria atzo arratsaldean Iruñean, Arga ibaian, igeriketa klubaren pasabidearen parean. Honen titularrean, lehen berokolpea. Atzotik 30 gradutik gora ezarri da Nafarroan. Eskuineko aldeko berrietan, batetik auzitegi batek Trumpen mugazergak lurreratzen ditu eta beste batek bere onera ekartzen ditu. Bestetik, elikadura eta etxebizitza dira Caritasen laguntza zuzenak. Jarraian Carlos Hirugarrena noblearen 6 gurutze ditu mundu oso ezberdinetan. Goiko aldera bagoaz, alde batetik, Askus zentroa eraitsiko dute Iruñean. Beste alde batetik Txabela eta Rozalen 5 beteta Gaiarren. Azkenik, Brauliok Aresok osasunatik kanpo ikusten du. Gararen titular nagusian, Pedrosak dio familien 185ek plaza duela lehen aukeran. Begoña Pedrosa Eusko Jaurlaritzako hizkuntza sailburuak atzo adierazi zuenez, 2025-2026 ikasturteko matrikulazio prozesua normaltasunez egin da, eta familien 185ek plaza lortu dute. Argazki nagusian, haur bat zaku bat eramaten ikus dezakegu. Honen titularrean, Israelek Zisjordania berenganatu zuen eta Gazako ankerkeriari jarraipena eman dio. Erdiko berrian, ikasle kalteberen banaketa ez dela orekatua salatu dute ikastolek. Ezkerreko berrian, Pedro Sánchezen aurkako zentsura mozioa planteatu du Feijóok. Beheko bi berrietan, batetik Trumpek bere mugazerga globalak desblokeatzea lortu du. Bestetik langile bat hilda Bilbon, asteko 4. Berriaren titular nagusian, hau irakur dezakegu. Mugazergak blokeatu dituen epaia etetea lortu du Trumpek behin-behinean. AEBetako nazioarteko merkataritza auzitegiak ebatzi du, ez dela legezkoa mugazergak larrialdietarako lege baten bidez ezartzea, baina helegitea jarri dio etxe zuriak.
Elon Musk enpresariak gobernua utzi du eta presidentearen politika batzuk kritikatu ditu. Argazki nagusian Israelgo soldaduak Tulkaremgo errefuxiatuen eremuan atzo Zisjordanian. Honen titularrean genozidioa Gazan eta kolonizazioa Zisjordanian. Israelek beste 22 kolonia eraikiko ditu Zisjordanian, Palestinako estatuaren sorrera eragozteko. Gazan gutxienez beste 64 herritar hil ditu. Goiko aldean Metxi Bogino Nupeko ikerlaria dugu. Honen hitzetan, Euskal Herrian izeba neska zahar gisa izendatzen diren horiek gehienetan ez dutela hala izatea hautatzen. Beheko bi berrietan, batean, Eusko Jaurlaritzaren matrikulazio sistemaren eragina oso negatiboa izan da ikastolen arabera. Ikastolen elkartearen ustez, neurriek ez dute balio segregazioa bukatzeko. Bestean, Maurizia Aldeiturriaga bizimina komiki egina. Eskuineko aldean 3 albiste ditugu. Lehenengoan, ikertzaile gazteek lanerako baldintzak hobetu behar zaizkiela nabarmendu dute. Bigarrenean, Jose Luis Zabala, Intxurre Pilota eskolako arduradunaren hitzetan, Artolak merezi du txapel bat. Azkenengoan, behargin bat hilda Bilbon. Aste honetan lan istripuz Euskal Herrian hilden 4. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Donapeako ikasleek euskarazko eskaintza urria salatu dute. Eskaintzen diren 17 zikloetatik soilik 4 dira euskaraz. Euskarazko orientatzaile baten beharra ere nabarmendu dute zailtasunak eragiten dizkielako praktika profesionalak bilatzeko eta lan merkatura trantsizioa egiteko. Hezkuntza departamentuari eta arartekoari helarazi diote kexa. Eskuineko aldean, goikoan, hartzak zeruan indarra transmititu nahi diogu oholtza gainean. Alain Azkonak eta Aitor Martinezek osatzen duten taldeak beren lehenengo lana kaleratu du, Bidean izenekoa. Behekoan Irratiko Senyorak eta Perimenopausia. Reyes Ilintxeta eta Ainoa Juanizekin bateran menopausiaren aurreko etaparen inguruan mintzatuko gara Irratiko Senyorak atalean. Kaixo, lehen aipatu egun bezala, orain Txapotzin paiazoarekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo egunon, pozik zuenean izateagatik. Guri ere asko pozten gaitu hemen izateak. Eta, zure ikuskizun berria aurkeztera zatoz, ezta? Baratxuri zoparen sekretua izenekoa. Hori da, aurten gure herriko plazara baratxuri zoparen lapikoa atera dugu eta lapikoaren bueltan ibiliko gara, ea bere sekretua asmatzen dugun. Eta, ikuskizunarekin hasi baino lehen, azaldu duzu pixka bat zuen taldearen inguruan. Begira, guk duela oso gutxi 2 urte bete ditugu, 2 eguzki bira egin ditugu dagoeneko. Eta, gu hasi ginen, etxetikan, etxe giroan, lagunekin. Hasieran holtzan, Txapotzin bakarrik ibiltzen zen, teknikari lanetan Aitor. Eta Boni egoten zen, teknikari, laguntzaile, txofer denetatik egiten zuen. Familiatik hasi ginen, baina pixkanaka gure taldea ere zabaltzen joan da. Aurten, handitu zaigu familia. Aitor dago teknikari bezala. Manez dago bulego lanak egiten, kontratazioak eta bat eta beste guri askotan astunegi egiten zaigu lan hori. Libe, etorri zaigu holtza gainera eta hainbat pertsonaia interpretatzen ditu aurten. Gero Mirari ere etortzen da, denda laguntzaia, jatorra, gure teknikari emozionala Mirari. Eta Bonik ere jarraitzen du, behar denean esku bat botatzen. Handitu da gure familia, gure ikuskizunare bai, eta bate daki hemendik aurrera zenbat handituko den ere. Eta zenbat ikuskizun egin dituzue dagoeneko? Mordeska bat, zortez Euskal Herriko txoko desberdinak ezagutu ditugu, eta beso zabalik hartu gaituzte Euskal Herriko herri askotan.
eskolak ere ezagutu ditugu, elkarteak ere ezagutu ditugu, guk ikuskizunak egiten ditugu, baina Txapotxin bezala ere eta Mari Pamplona libe ere ibiltzen gara handik eta hemendik lagun berriak egiten. Eta zenbaten saiatzen duzue astero, nola moldatzen zarete? Begira, sekretua kontatuko dizut. Estreinaldiaren aurretik egin genituen hainbat ensaio, baina orain gehiago gara furgonetan errepaso azkar bat egin eta ja zuzenekoan sinisten dugun horietakoak. Eta, zertan datza ikuskizun berri hau, kontatu? Begira, ni Txapotxin jungo naiz Mari Pamplona sorginaren gana. Hasiera batean ni pentsatzen nuen sorginak edabe magikoak egiten zituztela, erratz gainean egan egiten zutela, zapoekin zapoizketan egiten zutela, baina Mari Pamplonak erakutsiko dit, sorgin izatea ez dela hori, baizik eta sorgin izateko 11 modu daudela eta gure herriko plazak 11 sorgin dituela. Eta nondik sortzen da ikuskizun hau? Begira, guk ikuskizuna sortzeko garaian sentitzen genuen behar bat sorginen iruditegiari buelta bat emateko. Ipuin klasikoek sorginen irudia gaiztotzat, maltzurtzat hartzen dute eta hori ez zaigu iruditzen historikoki ere zintzoa denik. Euskal Herrira begiratu eta askotan ere sorginen gainean dugun iruditegia okerra izaten da. Sorginak akelarrea festa besterik ez dutela egiten ematen du, baina nolabait atzera begiratu eta aurrera begiratu eta gure betiko sorginek egiten zituzten lanak gaur egun zeinek egiten dituen aztertu nahi genuen. Eta hor sortu zen, Baratxurizoparen sekretua ikuskizuna eta Mari Pamplona sorgina pertsonaia. Gaur egungo sorgin bat, gure herrian, herriko plazan bizi dena, eta elkarkidetzan dabilena, sukaldariekin, musikari eta festazaleekin, hizkuntza maite dutenekin, sudurgorriokin. Eta zergatik Baratxurizopa? Begira, guk sentitzen dugu Euskal Herriko sukaldeetako muina dela Baratxurizopa. Nolabait gure nortasuna eta hor Amargoia Mujikak esan zigun Baratxurizopa zaintza da, kroketak bezala. Eta hori egia da, gure etxeetan beti aurkitu dugun platera izan da Baratxurizopa. Eta nolabait gure baserri eta etxeetatik atera nahi izan dugu eta hau sekretua gure artean. Ez da edabe magikoa izango plaza erdian dagoena baizik eta Baratxurizopa izango da. Gure etxeetatik Euskal Herriko plaza guztietara zabalduko duguna. Eta azkenean aurkituko duzue sekretua? Aurkitu dugu eta aurkituko dugu. Gu azkenean sekretu bila ibiltzen gara beti. Eta konturatuko gara, sorgin izatea sarritan ez dela pentsatzen duguna. Kroketak, koketak, sukaldariak erakutsiko digu lurrak zer ematen digun. Guk lurrari eman eta lurretik jaso. Bertakoa eta sasoikoa ezagutuko dugu. Kroketak, koketak bere baratzetik jasotakoa sukaldatzen du bere sukaldean. Gero, Serafino Bombardino, rock'n'rolleroa da eta orkestra zuzendaria. Eta itxua da. Berak erakutsiko digu herriko plazak denontzat behar duela. 11 modu daudela kantatzeko, 11 modu daudela dantzatzeko eta 11 modu daudela jolasteko. Eta 11 moduetako lagunei esker gure herriko plazak dituen koloreak. Eta gero etorriko zaigu herriko plazara, Amona Badalona gure Amona maitea. Kataluniatik etorri da gure Amona. Eta etorri bezain pronto euskaltegian eman du izena. Berak erakutsiko digu euskaltegiak besoa zabali dituela euskara ikasi nahi dutenentzat, baita euskara dakitenentzat ere, izan ere gure aitona euskara ibiltzen zen eta euskara hitz egiten zuen, baina herriko euskaltegian ikasi zuen idazten eta irakurtzen. Eta 3 pertsonaia hauek eta Mari Pamplona berak erakutsitako gauzekin konturatuko gara zein den Baratxurizoparen sekretua. Eta euskararen presentzia mundu honetan nola ikusten duzu? Gu bezala euskara txikia da. Eta euskaldunoi gertatzen zaigun bezala euskarari ere eskubide asko bermatzeko eta betetzeko ditu euskarak. Gure txikitasunetik nahiko genuke zabaldu. Gu euskaraz bizi gara, euskaraz kantatzen dugu, euskaraz amesten dugu. Eta gure lanan
zati garrantzitsua du euskarari aitortza egitea eta bere lekua ematea kulturan, gure herrian, eta nolabait sortzen ditugun formatu desberdinetan. Eta ikuskizun mota hau, Nafarroan ez dakit arrakasta dauka, ez nola ikusten duzu? Zortez, Nafarroan ibili gara, nahikotxo. Bi aizpak zeharkatu ditugu behin baino gehiagotan. Berriotzarren ere egon ginen duela gutxi Gazteon eskutik topagunean. Guretzat, Nafarroa etxe bezala sentitzen dugu. Konturatzen gara, baduela nortasuna, baduela herrigintza eta baduela euskararekiko erantzukizuna. Baina, sarritan, topatzen ditugu oztopo eta mugak ere, eta zuei ze kontatuko dizuet. Baina, gu beti irribarre batekin sudurgorria jantzita, eta Nafarroako herri txiki eta handi guztitan, gure baratxuri zopa banatzeko prest gaude. Eta Euskal Herriko gainontzeko lekuetan? Guk, Zortez, beti harrera ona izan dugu. Beti, gero, gure zati favorito izaten da antzerkia bukatu eta argazkiak ateratzea aurrekin eta gurasoekin. Eta hor beti jaso duguna izan da kariñoa, goxotasuna, maitasuna. Eta hor, guk ez ditugu bereizi Euskal Herriko txoko desberdinak. Guk toki guztitan jasotzen duguna aurren begirada, gurasoen urduritasunak, irribarreak, beldurrak, beti ematen dizu eta beti ematen du gogoa jarraitzeko Euskal Herriko txoko desberdinak ezagutzen. Zortez, koloretan jantzita eta sudurgorriarekin, orain arte ezagutzen ez genituen herriak bisitatzeko eta bertako plazan jartzeko aukera izan dugu eta hori ere ederra izan da. Eta mundu honetan murgiltzeko aukera dago, ezakit zu hemen ikasi zenuen, beste leku batera joan zinen? Guk azkenean pailazogintza bai, antzerkigintza bai, baina herrigintzatik ulertzen dugu. Hor, erreferente oso potolo izan ditugu Katxiporretako laguna, Pirizporrotx eta Marimototx. Gure pailazogintza ere mezuetan eta aldarrikapenetan ulertzen dugu. Orduan, esan genezake gure eskola izan dela ingurura begiratzea, haue begiratzea, entzutea. Nolabait erantzukizun batetik eta, hau izan da bidea bakarrik beti izan dugu mezu bat transmititzeko. Pixkanaka ikasten goaz, pailazogintzaren gainean, teknika gainean ere. Zortez, inguruan ditugun laguna, musikariak, teknikariak, ameslariak asko laguntzen digute. Baina nire ustez, errexena eta egin behar den lehenengo pausoa da, sudurgorria topatu, jantzi eta gure herriari begiratzea. Gero, pailazogintzan ere modalitate desberdinak daude, ezta? Bai, azkenean pailazogintza klasikoa ere existitzen da. Klauna, pailazogintza euskaldunak ere nolabait bere adar propioa izan du, baina, sudurgorria beti elkarrekin batzen gaitu. Eta euskara dugun bitartean normalean, estilo eta adar desberdinetan egon arren, sustrai berdina ditugu denok. Eta nolabait horrek batzen gaitu. Bai, bakoitzak erosoen sentitzen duen klauna dauka. Deno dugu pailatzo bat barruan, zuk ziurrenik ere izango duzu, baietz. Bai, batzuk barrurago izaten dute eta aurkitzeko komediak izaten dituzte. Beste batzuk, azalean izaten dute, sudurgorri edo gabe, baina da bizitza ikusteko estilo bat. Filtroak zure buruari kentzeko modu bat, eta hori azkenean bakoitzaren izaera puro hortatik sortzen da bakoitzaren pailazoa. Eta nola ikusten da bizitza pailazo baten ikuspegitik? Egia esan, lanbide honen politen esango nuke hori dela. Gu aurrekin elkartzean, pailazo jantzita edo jantzi gabe, ez dugu normalean elkarrizketa bere izaten. Horrela jantzita aurrek uzten dizute zu ere aurra izaten. Eta aurren elkarrizketa bat izan dezakezu. Eta aurren elkarrizketak oso ederrak dira, eta oso sakonak dira. Izan ere aurrak oraina dira eta ez dira etorkizuna. Etorkizuna ere bai, baina oraina dira. Eta aurrei entzun, aurren hizkuntza denok ikasi beharko genuke. Aurren alturan jarri, belauna pixka bat kilikolo dauzkagu, baina hala ere belauniko jarri entzun, begietara begiratu altura beretik, eta hori da lan honen gauza ederrena. Eta publikoaren arabera ikuskizuna aldatzen da? Guk gidoi bat izaten dugu, gero ere hor antzerkigintzan
badaude gidoizaleagoak direnak eta improvisazioa nahiago izaten dutenak. Gu beti saiatzen gara gure antzerkia herrian bertan lurreratzen. Antolakuntzari inguruko lagunei galdetzen diogu, ea herriko txoko desberdinak zein diren, eta saiatzen gara antzerkian sartzen. Gero ere, publikoaren erantzunak asko eragiten dugu gan. Gu azkenean hor gaude eta zuzenekoaren alde potoloa hori da. Aldi berean entzuten duzula publikoaren erantzuna zein den. Orduan, nahiz eta Mari Pamplona batzutan haserretzen den, niri gustatzen zait improvisazio pixkatere egitea holtza gainean. Eta ikuskizun bat ona izateko zer izan behar du edo zer gertatu behar da? Guri sekretu bat kontatu ziguten. Hasiera eta bukaera potentea badira, erdikoa barkatzen dizu publikoak. Baina gu beti saiatzen gara, nolabait, familia antzerkia bada, familia guztiari heltzen. Azkenean, aurreko urtean, Aitonaren galtzerdi dena aritu ginen. Euskal Herria sortu zuten pertsonaia batzuk ekarri genituen holtzara. Eta hor, interpretazio desberdinak ematen genizkion. Aurrek ulertzen zuten modu batera, nerabetxoe beste modu batera, guraso beste modu batera, aurten ere hala egin dugu. Aurrek pertsonaiak ezagutuko dituzte, pertsonaiek egiten dituzten ekintzak, baloreak, eta gurasoak akaso ulertuko du begirada historikoago batetik, betiko sorgina, guk ere iruditegia nola dugun, agian lanketa hori egingo dute. Gu beti saiatzen gara nolabait denei eskaintzen atsegina egingo zaien ordu bete hori. Bakoitzari mezu bat bidaliko diezue. Hori da. Gu hortan saiatzen gara. Gero akaso aurrak ulertuko du begirada historikoa eta gurasoa ez da askotaz enteratuko, baina gu saiatzen gara nolabait mezua denei iristarazten. Pailazoak koloretakoa gara. Zurgorria daukagu eta gure mundu alaia da, baina helduentzat ere izan gaitezke pailazoak. Eta bagara. Eta jendeari irri eginarazteko sekretua zein da? Hori nik uste bihotzetik aritzea dela. Zu ere aur bihurtzen zaren momentuan eta holtza gainean disfrutatzen duzu momentutik, nire ustez hori transmititu egiten da eta kontagiatu egiten da. Guk holtzan orain bi garela asko disfrutatzen dugu. Lagun ona gara Libe eta Markel eta lagun hobea dira Mari Pamplona eta Txapotxin. Eta nolabait konexio hori, energia positibo eta baikor hori nabaritzen da eta transmititzen da. Eta nire ustez hor aurrek eta gurasoek nabaritzen dute nolabait. Eta beraiek ere sartzen dira gure munduan. Vibra da. Hori da, horrela ibiltzen gara. Vibra gora eta vibra bera. Eta ikuskizun honekin non egon zarete, nora joango zarete? Begira, bidetxo bat egin dugu. Ezagutu ditugu zenbait herri. Hernani, Lekeitio, Iruñan ere izan gara. Eta aurrera begira, Donostian izango gara. Hernanin berriro gure etxea delako Hernani. Eta San Juanetan txokotxoa egin digute. Eta gero, udara, udaran eguzki hartu eta antzerkia hala ibiliko gara. Guk gure webgunean agenda daukagu. Eta hor, agertzen dira txukun jarrita, gure bisita guztia zein izango diren. Eta momentuz jendearen harrera zein izan da? Gu oso eskerronez gaude, bai publikoarekin, bai antolatzaileekin, bai prentsarekin, izan ere, egin diguzue gure tokitxoa, entzun gaituzue eta hori beti da pozgarria. Gu txikia gara eta txikiak izaten jarraituko dugu, baina ingurutea begiratu eta txiki askok handi bat egin dezakela ikusten dugu. Eta pixkanaka, pauso berriak emanez, jende berriak ezagutu, lagun berriak eginez, haunditzen goaz, lehen esan dizu, lagun familia girotik hasi zen eta haunditu zaigu familia hori. Eta prest gaude, geroz eta jende gehiagorentzat tokia daukagu guk. Eta zein da, taldeari datorkion etorkizuna, nola ikusten duzu? Guk, ahaztu gabe nundi gatozen, aurrera begiratzen dugu. Gure taldea, zortez, konprometitua da. Dauka hor pasio bat, girona daukagu gure artean, katxondeo pizka bat ere batzutan gehiegi ere izaten dugu. Orduan, guk gure taldea ikusten dugu aurrera begira ere elkarrekin. Jende gehiago batuko da, baina gure muina hor jarraituko du. Profesionala dira. Profesional hasi berria gara denok.
Orduan, bai teknika aldetik, bai antzerki aldetik, bai laguntza aldetik, elkarrekin badakigu nora goazen. Ez dakit, zenbat kilometro egingo ditugun oraindik. Akaso 2 urtetan, amaitu da gure abentura, baina badakigu elkarrekin egingo dugula. Eta proiektu berriak dituzue bergiristan? Gu beti gaude proiektu berrietan pentsatzen, baina askotan aurrera begira jarri eta ez gara konturatzen inguruan daukagunaz. Orduan, momentu honetan otsailean estrenatu genuen baratxuri zopa, eta baratxuri zopaz gozatzen gaude, sabela betetzen gaude, eta laster izango ditugu abentura berriak ziur. Bueno, momentuz disfrutatu ikuskizun honetaz, eta ez dakit ja bukatzeko zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, publikoari edo... Aurrena zuei eskerrik asko hemen txokotxontara gonbidatzeagatik, ederra da zuen tokia, Eta, bueno, hau da nire kamera, kaixo! Zuei ere esan maite zaituztegula, beti lagunak izango garela, eta ezagutzen ez baginen ere, gure etxean eta gure baratxuri zoparen lapikoaren bueltan beti izango duzuela tokia. Bueno, Zapotxin zuri eskerrak eman gurera etortzeagatik eta zuen ikuskizuna hain ondo azaltzeagatik eta zer moduz joaten den ikuskizuna eta etorkizuna ere. Eskerrik asko bihotzez. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, osteguna, bero kontuekin jarraituko dugu, eta arratsaldean ezegonkortasuna areagotu egingo da. Temperatura maksimoak atzoko balioetara iritsiko dira, soilik kostaldean temperatura zertxobait jaitsiko da, bereziki Bizkaia mendebaldean. Temperaturaren beherakada hori eguerdia baino pixka bat lehenago haizeak hegoaldetik mendebal ipar mendebaldera egingo duelako gertatuko da. Barnealdean haizearen aldaketa ez da arratsaldera arte gertatuko. Orduan ezegonkortasuna handitu egingo da, bero hodeiak sortuko dira eta zaparradak eta trumoi ekaitzak izango dira. Arratsaldean haize bolada zakarrak izango dira, batez ere ekaitz guneetan. Goizean hodeiak eta ostarteak tartekatuko dira. Larunbatean tenperaturak behera egingo du eta hodeiak ugaritu egingo dira, bereziki ipar partean. Kantauri isurialdean bereziki kostaldetik gertu behe hodeiak ugariak izango dira eta giroa motel samarra izango da, baina eguerdialdera baliteke hodei geruza zertxobait zaretzea. Gainontzeko tokietan eguzki giroak jarraipena izango du. Arratsaldean bero hodeiak garatuko dira eta baliteke han-hemenka zaparrada trumoitsuren bat botatzea, bereziki hegoaldean. Eguneko temperaturak behera egingo du, hala ere, barnealdean oraindik bero puntu bat igarriko dugu. Ipar mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da. Igandea moteletik dator eta euri apur bat egingo du. Zerua lainotuta egongo da eta tarteka zaparradak egingo du. Gainera, arratsalde gau partean zaparradak trumoitsuak izango direnik ezin dugu baztertu. Temperaturak freskatzeko joerari eutsiko dio eta beherakada hori handiagoa izango da barnealdean. Iparraldeko haizeak aginduko du. Aipatu dugun bezala, Teatro Dixetik datorren Mikel Artxankorekin gaude oraingoan. Kaixo, zer moduz? Ongitasun nerea. Oso ongi, baita ere, mila esker. Bueno, Teatro Dix, arbolarekin batera, La velocidad de la luz aurkeztuko duzu, ezta? Bai, hori da. Bueno, ni Teatro Dix proiektuaren zuzendaria naiz, David Aztarainekin, eta kasu honetan elkartu gara Arbola jaialdiarekin, Labea elkartea antolatzen duen Arbola jaialdia,
Eta elkartu gara ekitaldi hau elkarrekin bultzatzeko la velocidad de la luz, esan duzuen bezala. Eta, zertan datza proiektu hau? Bueno, proiektu hau gehien bat datza Iruñeko, Nafarroako pertsona helduekin egiten dugun proiektu bat da. Eta kasu honetan, gehien bat antzerkia eta arte eskenikoen bitartez, hurbiltzen gara pertsona adinen istorioei bere bizitzan bizi izan duten momentu garrantzitsuenei gu pixka bat irekitzen dugu espazio bat edo leku bat beraiek kontatzeko bere bizitzako anekdotak edo momentu interesgarriak, garrantzitsuak, eta daude momentu denetarik. Daude momentu komikoak, dramatikoak, pizka denetatik. Eta hoiekin egiten duguna da, historio hoiekin egiten duguna da sortu obra bat, eta hau egiten duena da Marko Kanale. Marko Kanale da argentinarra eta antzerki eta zine zuzendaria da. Eta proiektu hau bera ja sortu du munduko hiri batzuetan, hiri eta herrialde batzuetan, haien artean egon zen Tokion egiten proiektu hau, Hannoverren, Buenos Aires, Rio de Janeiro, Suizan ere egon zen, Kadizen ere lehen urtean, eta bere pixka bat proiektua beti hildo hauek ditu. Pertsona helduekin sortzea eta pertsona leku bakoitzeko pertsona hauek kontatzen duten historiekin, bera sortzen du. Badago momentu bat benetazkoa dena, bereien historiak kontatzen dituzte eta hauek benetako historiak dira, baina bera ere Marko gero sortzen du fikzioko bigarren parte bat. Eta fikzio hau sortzen du gehien bat beraien historiekin, baina batzutan aktoreak aldatzen, momentuak aldatzen, edo goz batzuk aldatzen. Eta hau sortzeko ideia, ez dakit, Markok proposatu zizuen, zuek jarri zineten berarekin kontaktuan, nola jaio zen proiektu hau hemen Iruñan egiteko? Bai. Bueno, alde batetik Teatrodis proiektua, guk ja badaramagu 5 urte lan egiten, eta beti arte eskenikoen inguruan, eta proiektu sozialak eta komunitarioak. Orduan, badaramagu ja urte batzuk, gehien bat hemen Iruñean, alde zarrean badaukagu talde bat, gazte talde bat, eta hor, gazteak dira, baino bai saiatzen garela etorkinak edo kultura desberdinetako gazteak sortzea taldea. Orduan, adibidez, Iruñeko gazte elkarteekin hitz egiten dugu, Aldezar, Lantxotegi, eta gero handitzen da taldea, etorkinekin lan egiten duen elkarteekin, adibidez, Paris 6 sei, Lantxotegi ere, Kabillaren bitartez, eta sortzen dugu talde heterogeneoak eta beti arte eskenikoen bitartez lan egiten dugu. Eta beti prozesu komunitarioak. Orduan, gu beti gaude pixka bat horrelako prozesuak sortzeko helburuekin eta ideiekin. Eta aldi berean, lehengo urtean, Isabel Ferreira, Arbolako zuzendaria, jaialdiaren zuzendaria, bera hitz egin zigun Marko Kanaleri buruz, eta kontatu zigun nola Marko Kanale egiten duen prozesu nahiko antzerakoak, beti arte eskenikoen bitartez eta beti pertsona oso desberdinak elkartzen, baino beti pertsona helduekin. Eta oso interesgarria iruditu zitzaigun, aurkitzen dugu gure kulturan eta gure gizartean, gehien bat, eta orain izango dut, ez dakit, Europako orokorrean, gizartean,
Pertsona helduak ari gara pizka bat albo batean jartzen, ez? Orokorrean, eta geroz eta gehiago jende gaztea, eta ja ez nahi sartzen hainbeste talde horretan, baina, bueno, bizitza arlo guztietako bizitzan, sentitzen dugu kapazak garela, eta helduei ez diegu kasi ja galdetzen, ez ditugu kontutan hartzen. Helduak horrela ere sentitzen dira, beraiekin hitz egiterakoan, eta ni ados nago horrekin, ez bakarrik beraiek esaten dutelako, nik ikusten dut gure gizartean alboan uzten ditugula, ez? Incluso batzutan beraiek esaten dute, bueno, es que parece que molestamos, no? Eta, bai, ni horrela ere ikusten dut askotan, ez? Horrela gizartea hori egin duela. Eta hasieran esan dut Europako gizartea, adibidez, bueno, Europa edo ez dakit nola esan, adibidez, Latinoamerikan edo Afrikako kulturetan ez da inbeste ikusten hau, ezta? Afrikako kulturan adibidez, edozein afrikarrarekin hitz egiten baduzu, bai Afrika iparraldekoa edo hegoaldekoa, helduek beti daukate leku oso garrantzitsua, eta beraientzako pertsona helduak dira, esaten dute, direla sabios, ez? Sabiduria bizitzan, ez? Eta hau gure gizartean, ni uste dut hau galtzen ari dugula pentsatzeko modu hau, ez? Latinoamerikan ere ikusten dudanez, hitz egin dudanez, eta bidaiatu dudanean, ere gauza berdina gertatzen da Afrikan bezala, ez? Pertsona helduek badaukate bere lekua oso garrantzitsu bai, eta esango nuke, segurazki, leku garrantzitsuena gizartean. Helduak beti dira erabaki garrantzitsuenak hartzen dituztenak, eta beti galditzen zaie erabaki garrantzitsuenak erabakitzeko, bai familia batean, bai inkluso enpresa batean, pertsona bat aukera garrantzitsuak hartzeko, ez? Beti galdetzen dute pertsona heldu. Eta guzti hori hemen galtzen ari gara. Orduan, proiektu honekin, orain erderaz esaten dena edadismo, ez? Proiektu honekin pizka bat jorratu nahi dugu, saiatu pertsona helduei bere lekuan jartzen, badakigu gau proiektu honekin bakarrik ez dugula lortuko, gu egiten ari garena proiektuan da, adibidez, hemen Iruñan, elkartuko ditugu 50 pertsona heldu, eta beraiek parte hartuko dute eskena, sorkuntza eskeniko batean, baina ez bakarrik 50 horiek. Gero ere egongo da abesbatza bat, 30 pertsoneko helduen abesbatza bat. Hau lortzeko egin duguna da Iruña eta Iruña herriko abesbatza batzuekin eta elkarte batzuekin hitz egin, adibidez Mutikoko abesbatza, Iruña kantuz, duguna dantzariak, Mutikoko dantzariak ere, gero ere kofradia batzuekin ere hitz egin duguz, eta gainera Marko kanale nahi zuena, eta gu ere horrela bultzatu dugu, Nafarroan, denok dakigu, kultura aniztasuna oso garrantzitsua daukala, eta oso desberdina ere, ez? Iparraldekoa, hegoaldekoa, ekia, mendebaldea. Orduan, saiatzen ari gara pizka bat kultura guzti horiek egotea, bai? Egongo dira jotak, egongo dira dantzariak, egongo dira euskarazko abestiak, erderazko abestiak, baita ere egongo dira Latinoamerikako abestiak, Afrikakoak. Orduan, esan bezala, 80 pertsona heldu hauek, eskenatokian jartzen,
eta beraien historia kontatzen, hori da pixkat nahi duguna, ez? Beraien lekuan, benetan merezi duten lekuan jartzea. Eta nola aukeratu dituzue 30 pertsona hauek? Bai, bueno, alde batetik bilatu genituen, esan dudan bezala, elkarte batzuk, eta oso garrantzitsua zen, Markok pixkat eskatu zigun, bera etorri baino lehen, ez da bera Argentinan bizi da, baina eskatu zigun gu egitea bilakaera hori, edo aukeraketa hori. Orduan horretarako, esan ziguna da, bueno, saiatu elkartzen Nafarroako kultur, arte, elkarteekin, baina amateur, ez profesionalak, bai abesbatzak, dantzariak, antzerkian aritu direnak, antzerkian musikan dantzan aritu direnak, eta denetarik egon behar da dantza ere. Dantza garaikidea, dantza tradizionala. Orduan, saiatu beraiekin pixkat kontatzen gure proiektua, gure egitasmoa, eta zenbat jende apuntatzen den. Eta horretaz gain ere hitz egin genuen Iruñerriko helduen erresidentzia batzuekin, gehien bat Misericordia, bueno, da Misericordia hemen Iruñerrian da garrantzitsuena edo historikoena, ez? Eta beste batzuekin ere hitz egin genuen, eta joan ginenean kontatzen proiektua animatu genuen, nahi zuen parte hartzeko, kultur artistiko proiektu batean. Eta egia esan da, nire sorpresa handia izan zen, eta joten ginenean pixkat kontatzera, eskiaia guztiak apuntatzen ziren. Izugarria, gehien bat emakumeak, hori bai, gizonak ere daude, baino uneko 80 edo horrela emakumeak dira. Eta nire sorpresa izan zen, ez bakarrik apuntatzea, baizik eta zen olako ilusioarekin, energia, eske, pertsonalduak dira, bai, baino 70, 80 urtekoak, baino zen olako energia daukaten, eta ilusioa horrelako egitasmo batean parte hartzeko. Orduan, lortu genuen, orokorrean apuntatu ziren guztiak parte hartuko dute. Azkenean izango dira 80 pertsona, hitz egin genuen behar bada 100-120 pertsonekin, batzen baditugu elkarte horietan zegoen jende guztia, baina pentsa 120-etik 80, porcentaje oso altua da. Segurazki beste gazteekin edo beste taldeekin egingo bagenu, segurunago erdia baino gutxiago apuntatuko zirela, gehien bat denok 1000 gauzetan gaudelako, sartuta. Eta gainera proiektu honetan denbora asko behar da, eta pertsona hauek denbora asko sartzen ari dira, ensaioak egiten, adibidez, aste hauetan ari gara elkartzen, gutxi gora bera, astenetik ostegunera, egunero. Arratsaldeetan, 2 ordu, 6-etatik 8-etara, eta etortzen dira guztiak. Eta beraiek oso okupatuak daude ere, ez pentsa bakarrik honetan ari direla. Gero daude, hori izan bezala, edo abesbatza batean, edo dantzariak, edo marrazketa egiten, edo ingelesa ikasten, izugarria, eta hori 70 urtekin. Hori oso sorpresa polita izan da. Eta horrela aukeratu dugu. Esan dudan bezala, ez diogu inor ez dugu kendu, ez dugula aukeraketa bat egin, baizik eta gu bilatu ditugunak eta puntatu direnak taldean daude. Hori bai, beti bezala, sorkuntza guztietan bezala, pertsona batzuk izango dute protagonismo handiagoa, beste batzu baino. Hori, gehien bat Marko zine eta antzerki zuzendaria, bera pixka bat bilatu du zen nortzuk ziren berarentzako aproposenak protagonismo handiagoa izateko. Eta, ez dut nahi spoiler egin, baina bakarrik kontatuko dizuet, bera sortu duen fikzioa dela, Nafarroako 2 pertsonen arteko harremana,
bata, iparraldekoa eta bestea hegoaldekoa, baino bai izaten da Iruñan, baino jatorriz bat da iparraldekoa eta bestea hegoaldekoa. Eta, beraien, historia bat kontatzen du, ez? Eta historia horretan badago denetatik. Badago momentu oso komikoak, badago drama, badago sexua, badago oso alaitzu momentuak, adiskidetasunari buruz, maitasunari buruz, gorrotoari buruz ere, pizka denetatik. Baino, lehenengo badago, hori da fikzioaren momentua, eta hori baino lehen badago beste momentu bat ere, beraien benetazko historiak kontatzen dituztela. Vale? Eta hau gertatuko da, eskena, erberaz esaten dena, apuesta en estena, ez? Eskenan jartzen dugunean, izango dira bi momentu. Lehenengo momentua izango da aldezarreko etxe bizitza batzuetan. Orduan, publikoa etortzen denean, espero dugu eta animatzen dut publiko guztiari etortzeaz, eta benetan oso polita eta emozio handiko proiektua izango da. Hasieran, publikoa banatuko dugu. Publikoa salduko ditugu 300 sarrera, 10 euro balio dute, eta 300 sarrera salduko ditugu. Eta 300 pertsona horiek elkartuko gara San Francisco enparantzan. Eta San Francisco enparantzatik banatuko ditugu 300 pertsona horiek modu aleatorio batean, 30 taldeetan. 10 talde 30-koak. Eta talde bakoitza joango da leku txiki batera, adibidez, edo etxe bizitza bat, etxe bizitza nahiko handiak bilatu ditugu, 30 pertsona sartzeko, edo adibidez Antartika Kultur Kontainer aretoan izango da beste leku bat, Paris Irusei bosteko aretoa izango da beste bat, Labajera ere kale nagusian, plazara, horrelako lekuak 30 pertsona elkartzeko, eta momentu horretan, pertsona helduek, joango dira, beraiek ere banatuko dira, 30-ko talde bakoitza 5 artistekin joango dira, pertsona helduak parte hartu dutenak, eta 5 hauek egingo dute leku bakoitzean, sorkuntza edo egongo da antzerki, dantza, momentu bat, beraien historiekin. Eta gero, hori iraunduko du 30-40 minutu horrela, eta gero, aterako gara berriz, San Francisco enparantzara, eta hortikan joango gara Grito al Aire, frontoira, hor Labrit kalean, eta hor denak publiko guztia eta denak elkartuko gara, eta hor jarraituko dugu denok elkarrekin, antzerki obra batekin, fikziozko antzerkiarekin. Ez dakit ulertu den, eta da pixka bat horrela kontatzen dugunean, honendik jendeari kostatzen zaio pixka bat ulertzea. Eta lehen, aipatuzu Markok egin duela proiektu hau hainbat lekuetan, ezta? Ez dakit nabaritu izan duzuen aldaketa edo hemengo helduen eta beste leku batzuen helduen egoeraren inguruan edo? Bai, hau Markori bai galdetu diogu, adibidez nik ez naiz egon berarekin beste lekuetan, baino bai galdetu diogula aber zenolako desberdintasunak ikusten dituen berak, ez? Eta bera esaten du bai, kulturalki leku bakoitzean badaude historia desberdinak, eta badaude, behar bada abesti desberdinak, edo dantza mota desberdinak, noski pentsa Tokion, edo Rio de Janeiro, Buenos Airesen, baina aldi berean berak kontatzen duena da, gero pertsonen historioak
benetan oso berdintsuak direla edo oso hildo berdintsuak dituztela, ez? Bera beti esaten du aukeratzen dituela historia desberdinak gehien bat obran egoteko, lehen esan dudan bezala, momentu parre egiteko momentuak, negar egitekoak, maitasunari buruzkoak, adiskidetasuna, sexuari buruz ere beti sartzen du. Eta ere asko sartzen duena da espiritualitateari buruzkoa, ez? Eta zenolako, ez erlijioa, ez hainbeste erlijioa, baina zer sinismenak, ez? Leku bakoitzeko sinismenak. Izan daiteke erlijioa, izan daiteke edozein gauza, ez? Baina berari ere pixka bat espiritual momentu horiek gustatzen zaizkio sartzea. Eta bera kontatzen duena, zuri erantzuna emateko, badaudela gauza batzuk errepikatzen direla leku guztietan. Azken finean pertsona gara eta bai Japon edo Brasil edo Suizako edo hemengo edo Euskal Herriko pertsonak azken finean sentimenduak antzerakoak ditugu eta bakoitza bere bizitzako momentu garrantzitsuenak hildo hauetan izaten dira, ez? Komentatu ditudan hildo hauetan. Eta hori ere interesgarria iruditzen zait, ez? Entzutea, naiz eta askotan pentsatu oso desberdinak garela, kulturalki bai, esaten du, noski abestiak eta dantzak, ez daukarremanik, ez? Japoneko abestiak edo dantzak, gurearekin adibidez, ez? Baino historioak bai. Eta lehen aipatu zuen bazterketa sentimendu hori ere errepikatzen da beste lekuetan? Ez hainbeste. Bera Marko ere hitz egiten du eta kontatzen du, geroz eta adibidez Suizan egon zenean, gutxi gora bera hemen bezala gertatzen da, ez? Helduak ere sentitzen direla, ez ditugula gizarteko erdian zentruan jartzen, ez? Baina adibidez Japonen, hor bai, bera egon zen alde batetik Tokion, eta ere egon zen herri txikietan. Orduan, hor ere kontatzen du, herri txikietan helduak bizi dira gizartearen erdian, eta asko kontutan hartzen da beraien ikuspuntua. Tokion ez hainbeste, segurazki hiri guztietan bezala, ez? Hiri guztietan helduentzako leku deserosoak dira, ez? Eta adibidez, Brasilen kontatzen du ere, hor helduak daudela ere gizartearen erdian eta erabakiak eta beraien ikuspuntuak asko kontutan hartzen direla. Argentinan, pizkat hemen bezalaze, ez da, bera egin zuen Buenos Airesen, behar bada Argentinan herri txikietan, behar bada ezain bestez, baino Buenos Airesen ere kontatzen du pizkat hemen bezala gertatzen dela, ez? Heldu asko bizi direla erresidentzietan, familiak berehala nahiago dutela residentzia batera eraman, ez molestatzeko hainbeste lan emateko. Eta adibidez beste Brasilen edo